Aurreko bideoan ikusi dugu nola gure Lumioko fitxategi batean orri berriak txertatu ditzakegun. Goazen orain ikustera orri horietako edukiak nola aldatu ditzakegun. Oraindik hemen daukat lehen txertatu dudan orria, gogoratu zaitezte Lumiok eskaintzen dizkigun txantilloietan oinarritutako orri bat dela, baina aurreko bideoan ere esan dizuet editagarriak direla eta goazen orantxe ikustera horrelaxe dela. Ikusten duzue nola nik editatzeko moduan baldin banago, badauzkadan hemen goiko aukera hauek. Hasierako hori eskuaren ikurra daukana da elementuak hautatzeko. Eta ikusten duzue nola nik testu hau hautatu dut, badaukat lekuz mugitzeko aukera, badaukat giratzeko aukera, eta badaukat beste puntutxo honekin tamaina aldatzeko aukera ere. Edozein elementu hautatzen detanean, baita ere, gezitxo hau azalduko zait, eta horri eman da beste aukera hauek. Bikoiztea, kopiatzea, kopiatu eta itxastea, baita ere ezabatzea eta klonatzaileen mugagabea da eramateko garaian, eskuarekin eramateko garaian, eraman ordez egingo nuke bikoiztu. Hau da, jatorrizko elementua bere hortan geldituko litzake eta nik eramatedetan leku bakoitzean kopia bat sortuko luke. Bai, badaukat baita ere blokeatzeko aukera atzarekin horrelako eragiketarik egin alez izateko, eta gero ordenatzeko aukera ere elementu bat baino gehiago baldin badauzkagu. Bai, noski, azpitituluarekin ere beste horren beste elementu bat da, eta hemen ikusten duzue, aukera guztiak ere badauzka. Orduan, hori, hautatu eta mugitu eta kopiatu eta elementuak, honezkero badauzkagun elementuak, edo elementu horiekin, eragiketa ezberdinak egiteko. Bigarren aukerari ematen baldin badiot, hemen dauzkagu tresna ezberdinak, errotulagailua, arkatza eta hoien aukerak. Hau da, loditasuna eta kolorea. Adibidez aukeratzen baldin badet hau eta modu lodian jarriko dut, gero hemen ikusten dezute gauzak idatzi edo nahi detana egiteko aukera daukadala. Baita lehendikan dauzkadan elementuen gainean ere. Hirugarren elementua ezabatzekoa. Bai? Baina ikusten dezuenez ez ditu ezabatzen lehendikan dauden testuak, irudiak eta horrelakoak, baizik eta nik horri honen gainean egin ditudan marrazketa edo idazketa. Horiek ezabatuko lituzke. Hurrengoan, hemen aukera aukiko dut, sakatuta testu tipografikoa, nolabait edo testu digitala idaztekoa. Bai, edozein testu editore baten bezala, aukeratu dezaket zein letra mota erabili nahi deten, tamaina, kolorea, lerrokapenak eta denai. Hemen sakatuta, teklatua erabilita, idatziko dut, kaixo adibidez, eta honezkero testua hemen edukiko nuke. Eta gero, testu hauxebea, gero izango litzake beste elementu bat, handitu, txikitu, edo eraman, edo berarekin aurretikan ikusi ditugun aukera guztiak ere eskura dauzkagu noski testu elementuekin. Hurrengoari eman da, hemen daukagu, sakatuta, horriaren zein lekutan idatzi nahiko nuken ekuazio matematiko bat. Hau da, ekuazio matematikoen editore bat da tresna hau. Eta hemen dauzkagu, eragiketa matematikoei dagozkien ikur eta simbolo guztiak. Baita, beste modu baten, formula kimikoak ere editatzeko eta idazteko aukera daukagu. Biak eskaintzen dizkit eta hemen sortutakoa gero txertatu egin beharko genuke. Eta azkeneko botoia erabilita, ezkerraldean zutabe bat irekiko zait aukera ezberdinekin. Alde batetik dauzkagu hemen emotikono eta ikur hauek. Nik edozein hartuta, demagun orain, begiak hartuko ditu dela, bi aldiz sakatuta ikusten dezue honezkero hemen elementua badaukadala,
Eta aurretikan ikusi dugun bezalaxe, behin elementua hemen daukadanean, lekuz muitu dezaket, biratu dezaket, handitu edo txikitu dezaket, eta aukera guztiak eskaintzen dizkit. Hau da, nolabait esateko, tresna guzti hauek eskaintzen dizkigute elementu ezberdinak txertatzeko aukera. Baina behin txertatu ditugunean, elementu guztiak berdin maneiatzen ditugu. Gainean sakatu eta giratu, mugitu, handitu, txikitu edo beraien aukeretako bat erabili. Bai, berriz ona bueltatze baldin manaiz, ikusten duzue emotikonoez aparte dauzkagula forma ezberdinak, diala forma geometriko ezberdinak, triangeluak, karratuak edo bestela baita ere lerroak. Bai, marrak edo lerroak egin nahi baldin baitugu, ikusten duzue fletxa punta ezberdinekin eta mota ezberdinetakoak, bai? Eta hurrengo aukeran daukagu hemen irudiak bilatu, aurkitu eta behin bat aukeratuta gure orrian txertatzekoa. Hemen daukagu bilatzaile bat, nik honezkero musika, nola nire edukia musikaren ingurukoa dan, musika testua jarri diot eta interneten musikarekin bat datozen irudiak eskaintzen dizkit, eta hoietako bat, adibidez, hau hartuko dut, baino modu berdinean, bi aldi sakatuta hementxe daukat, eta behin gure orrian daukagula, mutu egingo dugu, kokatuko dugu nahi dugun lekuan, eta hemen ikusten duzue gauza garrantzitsu bat, hemen behekaldean irudiaren iturria edo jatorrizko URL-a esteka erakusten dit, jakiteko nundik lortu dugun irudi hori. Bai, eta azkenik, berriz ere botoi honi emango diot ezkerreko zutabea azaltzeko, hemen badaukagu azkenik esteka bat sartzeko aukera. Hau da, hau interesgarria izango litzake, nik eduki hau nire ikaslei aurkezten didanean, nire ikasleen esku jartzen dudanean, hemen akaso interesa eukiko dut, hemen nolabaiteko esteka bat, URL bat jarri, eta nire ikasleek esteka horretan sakatzen dutenean, nik nahi detan beste errekurso batera eraman ditzan esteka horrek sakatu, eta bertaratu daitezen tita batean. Bai, orduan ikusten duzue, editatzeko garaian hemen goian ateratzen zaigun tresna barra honek zenbateainoko aukerak eskaintzen dizkigun eduki berriak gure fitxategietara gehitu ahal izateko.